Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako bidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Doneiako bideko etapa bat egin behar dugu. Ez Doneiako frantsesa, baizik eta Aragoitik datorrena. Eta Aragoiko Doneiako bidea Nafarroare gurutzatzen du. Berez, Leiretik etortzen da. Leiretik ja gaude oraintxe bertan Tiebasen. Eta Tiebasetik gaur egingo duguna izanen da Tiebasetik Olkozera. Olkozen kusko dugu Erdi Aroko dorretxe bat, Olkozetik Eunatera, Eunateko Eliz Beresia, eta ja gaurko bisita, gaurko ibilbidea Garesen bukatuko dugu. Denetara 20 kilometro dira. Hemen, Tiebas edo Tebasen aurkitzen dugu gaztelu zahar bat, edo gutienez gazteluaren aztarnak. Ageri da bere denboretan ikaragarrizko gaztelu handia zela. Eta gaztelu hau, asmentan, 13. mendean eraiki zuten. Garai hortan, Txanpainako erregeak, Nafarroko erregeak ziren, Teobaldo lehendabizikoak eraiki zuen 13. mendean. Eta gainera famatua da alde batetik gaztelu ederra zela, baina baita ere berak ardozalea zen, noski Txanpainakoa zen, eta orduan garai hortan ja hasi ziren Txanpainako ardo famatuak baita hemen Nafarroan egiten. 14. mendean gaztelaniarrak gaztelu hau suntsitu zuten, gero ja berreki zuten, baina gero 19. mendean berriz ere erabat suntsituta gelditu zen. Berez, azken denbora hontan gaztelua baino zen jauregi erraldoi bat gazteluaren formarekin.
Oraintxe bertan, Olkozen gaude, eta Olkozeko herrian aurkitzen ditugu batez ere bi gauz nahiko interesgarriak. Alde batetik, dorretxe zahar bat, 16. mendeko dorretxe bat. Dorretxea, orain dela gutxi arte, erabat suntsituta zegoen, edo gutxienez barrukaldea eta gaineko aldea suntsitutak ziren, berriz ere zahalberritu dute, eta orduan hemen aurkitzen duguna da 16. mendeko dorretxe bat. Dorretxeak gazteluak ziren, baina baita ere ziren etxe bizitzak, eta kasu honetan gaur egun dorretxean bisita guiatuak egiten dira, baita ere hemen dago Olkozeko udaletxeko batzar edo bilkura aretoa, eta baita ere erakusketa ezberdinak antolatzen dira. Olkozeko herrian, dorretxeaz gain, baita ere aurkitzen dugu Olkozeko eliza. Eliza aski interesgarria, ederra, alde batetik baitu 13. mendeko eraikin puska batzuk, alde batetik dorrea, baina baita ere hemen ikusten dugun atea. Ate honek badauka bere historia, badauka bere kondaria, eta hemengo ate hau eta Eunateko elizako atea erabat berdinak dira. Kondariak dio, nola bi lagunen artean egin zituzten bi ateak, eta horietako bat, ostiko bat emanta, bigarren atea hemen bukatu zen. Bai Eunateko atean eta baita ate hontan aurkitzen ditugu bai pertsonai mitologikoak, baita ere kontu astronomikoak. Nafarroako erdialdean gaude, eta orduan bidean ikusiko ditugun paisaiak, bidean zehar aurkituko ditugu batez ere zekaleak, mahastiak, olibondoak. Hala ere, orain dela urte batzuk, Itoizko urtegia ja bukatuta ondoren, baita ere eraiki zuten Nafarroako kanala, eta ur horrekin hemen Nafarroako erdialdean eta baita herriberan ere, geroztik baita Artolandako aurkitzen ditugu.
Oraintxe, Donamariko eunaten gaude, eta orduan, hemen ikusten dugun eraikina, eliz eder hau, 12-13 mendeetan eraikitako eliz bat da, eta batez ere eliz berezia, arras berezia. Eliz hau, elizaren planta oktogonala dauka, eta baita ere inguruan baditu ate ezberdinak, batzu diote hortik datorrela izena, hau da ehun ate, eta orduan badaude baita koindari pila bat, elizuni buruzko koindariak, batzu diote eliz hau tenplarioak eraikitako eliz bat dela, berze batzuk zioten Doneiako bidean dagoenez, olako faro bat izanen zela, baina alare ez dute inonera aurkitu suaren aztarnak. Guk dakigunez, hori, ez segurazkire hau da hemen egindako eliz bat, baliteke bai tenplarioak hemen inguruan egotea, baina ez dago inolako dudarik eliz hau, eliz arras berezia dela, eta batez ere eliz ederra. Hemen aurkitzen dugu ate nagusia, eta ate hau lehenago aipatu duan bezala, Olkozeko elizako atearen antzekoa ia igualtsuak dira biak. Kaixo, Katrin? Kaixo, Peio. Bueno, zuzara Giarte enpresaren kudeatzailea, ezta? Bai, alase, bai. Eta egiten zuze gidatu ezberdinak Nafarroan zehar, batez ere Nafarroako erdialdean. Eta, kasu honetan, baita, eunaten ere egiten dituzue bista giatuak. Hala da, orain dela gutxi, Muruzabaleko parrokien bolondresak gugana joztuten laguntza ezke, nolabait eunategerak, bisitak eta sarbideak nolabait antolatzeko eta hobetzeko, eta hortan gabiltza. Berez, eunate, eliz ederra da, noski, baina ederraz gain, daukalako misterio kutsu ez da, nahiko leku misterio dauka antza hori, eta baitu baita ere bere kondariak, eta baitu bere historioa. Hori da, esan duzu moduan, Donejako bideko elizarik ederrenetariko bada, dudarik gabe, baina misterioa dario, ez, leku guztietatikan eunateri. Bere oin oktogonala alde batetik, gero beste elizaren beste ezaugarri bat izango zen bere inguratzen duen klaustroa. Ez da, eunate, ez da? Eunate, hori da, bere izena hartzen duen klaustro hori, eunateak. Eta baita ere bere jatorriari buruz egia esan misterioa ere bai dariola, ez da? Esan dezakegu alde batetik Erromesen ospitalea izan zela, edota kanposantua, Erromesak lurperatzeko kanposantua izateko eraiki zutela, eta baita ere, eta hori zalantzabarikan, ibiltariei argia eta emateko. Faro bat, itxasargi bat bezala, izango baliz bezala. Hori da. Zertaz berez, gero baita ere, batzu diote badagoela lotura bat ere tenplarioekin eta bar, hori ja
ia dena koindariak dira, ezta? Kondaira, bueno, Iturralde Izuit ala esan zuen, bere oin oktogonalaren arira, ez? Templo batekin lotu zuen horregatik, ez? Baina egia esan teoria hori gaur egun kolokan jartzen dugula, ez? Bai, gainera, misterio handitz ere ematen du, hori ez nola dagoen, da olako baseliza baino, jada baseliza baino gehiago dirudi, eta hala ere baztertua dagoen ez eta dago horko landa eremua lurroien inguruan, ez da eliza bakarrik, baizik eta baita ere inguruan dauden olako zelai handi hori. Hori da, bere kokapena bera, baita ere da misteriotsua, ez? Baina, bueno, horrek ematen dio bere balioa, bere edertasuna eta bere misterioa. Eta, zer moduz, jende hondiz joaten da egunatik ikustera, kontutan izanta gainera dagoela, hoitxe ez, Doneiako bidean, eta bide honek nolako ze erakartasuna daukan, zenbat jende erakartzen duen, ez? Bai, hala da, erakartzen du jende haunitz, bai romesak eta baita turistak ere, momentu postik gaude, eta, bueno, behar duguna da eunaten da sarbidea hobeto antolatzea, ez? Ze, kokatuta dagoen lekuan, sarbideak eta kudeatzea zaila da. Baina, bueno, poliki eta lanean lortuko dugu. Ba, egia da, hauxe, leku zoragarria. Mila esker. Zuei, mila esker. Zuei, nahi duzun arte.
Eta gaurko ibilbidea hemen bukatzen dugu, hemen gaude Garesen, Puente la Reinan. Hemen daukagu zubi famatua, zubi erromanikoa, eta kontutan behar dugu baita ere, nola hemen, puntu hontan, justo hemen, elkartzen dira bai bide frantsesa, Doneiauke bidea frantsesa, eta baita ere Doneiauke bidea aragoikoa. Hemen biak elkartzen dira, hauek dira Doneiauke bi bide famatuenak edo gaur egun jende gehiena egiten dituztenak, eta hemendik aintzin Doneiauke bidea ja bat bakarra da. Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko eliza erromanikoak, Doneiauke bidea, hegoaldeko baratzak edo eta basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.